Herriari gabon, egunon, alaitasun eta zorion. Alaitasun eta zorion. Kontxo, iratzargailuak soinu aldatu duela dirudi. Aizu, Sator, broma gutxiago. Gau erdi, daramat, zotina aukendu ezin da. Egun, beraz. Sator. Ato, nauta. Hau, beldurra. Biotza, aterako, zait. Aizu, zure hobe beharrez ari nintzen. Ez aldakizu zotina sustuak egiten kentzen dela. Ba, ikusten duzunez, ez du funtzionatu. Ja. Ez, hipopotamo. Sator. Sator, ez, Sator jator nauzu. Badakit. Niri azken aldian roka dantzatuz pasatu ditzaden zotina. Benetan. Ez dakit banik, aurreko remedio berdina baldin bada jai dugu. Begira. Astronauta, trompeta, flauta... Ea mugituen borrori, zuaiz bat irudizu. Animatu zaitez, ez duzu zer galtzeko. Kontxo, hobeto nago. Ongi nago, sendatu naiz. Esan dizunik, oso teknika, ona neukala. Kontxo. Mira gure astotxoa. Zer, ongi? Dena zure, izan da, Mira gure kontxoa. Denetzako ditu aholkuak, baina gero begira bera. Kontxo! Sator, zer dugu? Eneko naiz. Azegi. Izarrak goian, ohera goaz, lagunekin abestera. Izarrak goian, katuak lota,
zuri zorionak, kaixo polita, zer moduz ongi? Zenbat eta zenbat argazki bidali izkigu zuen. Bai, zuk bidali duzu, zorionak, bai, ongi pasa eta gozatu lagunekin. Agur, zuri zorionak. Esnatu naiz egun asteko irrikan, bat gauean kirioak dantzan. Jaio zinen eguna iritsi da, ta abestuko dugu deno batera. Zorionak zuri, zorionak beti, zorionak polita, zorionak beti, zorionak zuri, zorionak beti, zorionak polita, zorionak beti. Esnatu naiz egun asteko irrikan, bat gauean kirioak dantzan. Jaio zinen eguna iritsi da, ta abestuko dugu deno batera. Zorionak zuri, zorionak beti, zorionak polita, zorionak beti, zorionak zuri, zorionak beti, zorionak polita, zorionak beti. CaixaBankek babestutako saioa. Ekonomia! Asto txiki, aspertuta nago. Baita ni ere, Jolastuko gara zerbaitetan? bai, baina zertan. Badakit, dendatara jolastuko gara. Dendatara? Bai, ni dendaria izango naiz, eta zu dendara erostera datorren eroslea. Primeran, Hau izango da nire denda, eta hau nire salmaia. Tira, zoaz eta etorri zerbait erostera. bai. Kaixo! Kaixo! Arratsaldeon! Arratsaldeon. Zer duzu salgai? Ba, dauzkat sagarrak, barazkiak, kuyatxoak, porruak, azenarioak, denetik, zer duzu? Ze moduzko porruak dauzkazu? Primerakoak. Jarrizkidazu orduan pare bat. Eta dozena erdi bat sagar, eta beste dozena erdi bat kiwi favorez. Ondo da, zerbait gehiago nahi duzu? Ez, Eta zera, ekarri alduzu saskirik hauek eramateko? ez jarrizkidazu poltsa batean. Sentitzen dut, baina denda honetan ez dugu plastikozko poltsarik erabiltzen. Ingurumenarekin oso arduratuta gaude, eta ezin dugu mundua plastikoz betetzen segi. Nahi baduzu kartoizko kutxa batean jarriko dizkizut. Oso ongi, zenbat da? 6 euro eta 80 sentimo mesedez. Bai, tori. Agur! Bai, eskerrik asko, agur, eta hurrengoan ere etorri! Ai, ene ama, hau burua! Erosketa astu zait?